Egun batean, Patxik youtuberra izan nahi zuela erabaki zuen. Beraz, berokia hartu eta parkera joan zen bere lehenengo bideoa grabatzera. Izugarrizko haizea zebilen, baina Patxiri berdin zitzaion eta grabatzen hasi zen. Patxik ez zekien zeri buruz hitz egin, eta bere burura etorri zitzaion edozein gauzari buruz hitz egiten hasi zen. Eguraldiari buruz, bere zaletasunei buruz, bere herriari buruz, eta bar. Bideo grabatzen zuen heinean, iluntzen ari zen, baina berriro Patxiri berdin zitzaion. Bideoa bukatu ostean, Patxi etxera joan zen oso pozik, bere lehenengo bideoa grabatuta baitzeukan. Hortaz, etxera heldu bezain laster, bideoa youtuberrera igo zuen. Bost egun pasatu ostean, bere kanala berrikustera abiatu zen oso urduri, baina bere ezusterako ez zeukan, ez ikuslerik, ez iruzkinik, ez da jarraitzailerik ere. Zer gertatu ote zitzaion? Gau horretan, bapatean, norbaitek atea jo zuen, eta atea irekitzean, youtuber Andrea agertu zen. Patxiri youtuberon bat izateko 10 klabe ematea erabaki zuena. Hona hemen gako hauek. Bat, zure gaiaren inguruan aditu bihurtu. Bi, bestengandik desberdindu, zure estiloa definituz. Hiru, zure hitzaldia planifikatu. Eta erakargarria egin. Lau, hitzaldia mugatu, zure gaiari estutuz. Bost, zure publikoarekin harreman hurbila sortu. Sei, publikoaren iradokizunak kontuan hartu. Zazpi, agur originala sortu. Zortzi, bideoak kalitate egokia dutelaz ziurtatu. Bederatzi, ahotsaren doinua eta abiadura modulatu. 10. Grabaketa lekuaren argia eta akustika zaindu.